Humanitate digital globalak gradua moduloetan banatuta dago eta modulo bat bukatzen den heinean beste bat hasten da. Eta hau horrela dago diseinatuta, behin modulo baten lortutako ezagutzak hurrengo moduloan aplikatu beharko direlako. Lehenengo moduak badira nola autoezagutza moduluak. Jarraitzen dugu ezagutzen ez gure ingurunea, baizik eta pasatzen gara Bilbora, ezagutzera Bilbo hiria bezala, kulturak, identitateak, migrazioak. Hiria dugu ikasketa gune nagusia eta gure gradua dago nahiko bideratuta hirian dauden arazoak prototipazio prozesu baten bidez erantzuna ematen. Gradu honetatik gehien gustatzen ari zaidana bada pil-pilean dauden gaiak, arazoak, beharrak lehantzen ditugula eta horiek direla gehien kezkatzen nautenak. Eta ez direla agian bakarrik zientziak edo teknologiari lotutakoak, baizik eta gizarteari lotutakoak. Adibidez, gure prototipoaren oinarri nagusia hirugarren adineko pertsonak dira eta hiriek ematen duten bakardadea konpondu nahi dugu. Horretarako, sorkuntza prozesu batekin hasi ginen, hirugarren adineko pertsonen beharrak ikusteko eta haien iritzia honi buruz. Horren ostean, hasi gara ideiak prototipatzen. Horren emaitza da, gure unibertsitate aurreko berdegunea generazio arteko topagune baten bilakatzea. Orain arte izan dituguna adituek esatea, badagoela lekua guretzat, bai ikerkuntza munduan, bai enpresa munduan, horrek ere zabaltzen dit ateak erabakitzeko, ez orain agian, baina erabakitzeko gero zertan lan egin nahi duan. Asko gustatzen zaidan ere da, gradua nahiko polibalenta dela eta ez dela esparru itxi baten kokatzen. Hainbat esparrutako ikasketak egin ditugu, ekonomia, soziali buruz hitz egin dugu, estatistika eman dugu, irudien primakiekin gaude, gero diseinua eman dugu. Hain da zabala lantzen dugun edukia, non etorkizun baten gustatu zaizun zerbait ezagutzeko aukera izango duzun.